skolari kaudera pauso
Zera. Ikasle honak beti jartzen ginen azken filan. Hola. ¿Eh? Bueno, vale. Vale, no sé de qué sale. Bueno, eskerrik asko etortzeagatik, Ari Andrea, Ari Jauna, eta Euskalgintzako Jaun Andreok baita ere. Eskerrik asko etortzeagatik, eta ondo etorri topaldi jardunaldi honetara. Topaldia da Euskaltzaren topagunean mimoz, eta arreta bereziz hartaratzen dugun gure kutxunetariko bat, jardunaldi kutxunetariko bat. Eta helburua izaten da Euskaltzaren mugimendurako elikadura eta edukiera eta apur bat zein urratz eman behar ditugun eta hausnarketarako gaia horretarako hori guztia emateko eta eskaintzeko eta partekatzeko, ideiak partekatzeko, espazioak partekatzeko horretarako antolatzen dugu topaldia. Hau da jardunaldi hauetan inguruari begira jarri gara eta inguru honekin nolako zubiak, nolako harremanak, nolako sareak eduki ditzakegu eta zubigintza eta palankak hori da ipini diogun izenburua. Dezakegun eta aldi berean Euskararen herriari emango diogu begirada bat. Euskararen herria gaur egun ditu administrazio desberdinetan banatuta dagoena, Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroako Foru Komunitatea eta orain Euskal Elkargoa baita ere, hiru administrazio desberdin hauetan normalkuntza, euskararen normalizazio hiru errealitate desberdin horiei begiratu eta hor zubiak eta sareak eta palankak baita ere nola bideratu aztertuko dugu. Eta, hirugarren baita ere, inguruari begiratuta, gizarte eragileak eta euskaltzalen komunitateak, euskararen komunitateak nolako harremanak dituen ikusiko ditugu. Zeintzuk dagoen urruti, zeintzuk dagoen gertu, eta gertutasun eta urrutitasun horretatik abiatuta nola eratu ditzakegun gainerako eragileekin baita ere, palankak, zubiak eta baita ere sareak.
kontua da ikustea normalizazioan zein urrats eman aurrera egiteko, prozesuan aurrera egiteko, eta ze aliatu eta nolako harremanak egin behar dugun beti ere txertatuta gauden geure inguru honekin. Eskerrak eman nahi diet, lehen ditugun erakundei Eusko Jaurlaritzari, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Bizkaiko Foru Aldundiari, eta nola ez zueri baita ere urtero gure deiari erantzun. Palanka eta zubi asko beharko ditugula aurrera egiteko. Bereziki, entrenatu etorri naiz eta bendik goizeko. Bereziki, palanka horiek baldin badira batez ere gu mugiarazteko, gure jarreretatik, gure ikuskeratik eta gure jarduera mugiarazteko. Eta zubiak ere baldin badira batez ere gu hurbildu gaitezen besteengana eta ezain besteen zain egoteko noiz datozen gurera. Iruditzen zait ariketa ariketa asko behar ditugula berriz ere euskararen gizarte erakundeak eta euskararen prozesua uspotzen ari garen guztiok. Indarra beharko dugula, ambizioa berreskuratu behar dugula, ambizioa igo egin behar dugula eta berriz ere jauzi baterako prestatu beharren gaudela. Eta hortarako behar ditugu, esan bezala, palanka gure burua mugiarazteko, behar ditugu zubiak bestengana iristeko, eta behar dugu elkarlan handia denon artean. Atzo bertan, atzo iluntzean, Baionako udaletxean nengoen, Eusko Ikaskuntzako ordezkari bezala, eta aipatuko dizut, iruditzen zaidalako urrats oso simbolikoa, hartu gintun iparraldeko presidente berriak, proposatu genion Eusko Ikaskuntza bere sorreran, Eusko Ikaskuntzako sortzaile eta beraz bazkide nagusi dira, sorreratik 4 diputazio sortu zuten, 1918an, geroztik Eusko Jaurlaritza sortu zenean, ura ere bazkide da edo patroi da kontseilu errektorean, iparraldea falta zen, atzo proposamena luzatu denion, eta erantzun zuen, baietz, beratz, formalizatuko da, behar da denboran, behar da 2018an Eusko Ikaskuntza izango da, euskararen lurralde osoko erakundeak hartzen dituen erakunde bat izango da, erakunde guztiak, erakunde publiko guztiak hartzen dituena. Bueno, urrats oso importantea dira, euskararen herria ere arituko gara gaur da bihar. Uste dut, aukera mordo bat dagoela, aukera girikitzen ari direla da hemen. Iruditzen zait, 2 urte hauetan lan asko indarko gendukela, jauzi handi baterako aukera daukagula, euskararen biziberritze prozesuan, eta iruditzen zait, jauzi horretarako pertika nagusia adostasuna eta lankidetza izango dela, gure arteko adostasuna eta lankidetza. Nik bentsat, gerosiago badokat tarte bat, eta hor azaldu nahi dizuet, aldundian ari garen, burutzen ari garen prozesu bat, gizarte eragileekin, hain zuzen ere gure arteko lankidetza hori sendotzeko, egonkortzeko eta kontzertatzeko. Gero kontatu duzet. Gero arte, eskerrik asko. Ana de Castro, Bizkaiko Foru Aldundiko euskararen zuzendaria. Eskerrik asko, Elena. Egun ondan hori. Zubirik gabe, hiriak
egituratzerik ez den moduan, gizarteak ere zubiak beharrezkoa ditu askotariko proposamenak egin. Elkarri entzun, elkarrekin eztabaidatu, batzua beste batzuei ikasi eta irakatzi, elkar ulertu eta azkenik denon arrazoi bideetan oinarritutako erabaki zuzenak hartzeko. Zari dagokionez, zubigintza horretan jarduteko zubigileak edo foru erakundean aspalditik darabilgun irudian ageri den moduan indarrak norantza berean batuta gogotik saiatzen ziren arraunlariak behar ditugu. Ez bakarrik euskara bizi nahi duen hizkuntza komunitatearen alde egunero lanean dihardugun artean. Horiek izango lirateke zalantza barik zubiaren oinarriak. Ez bada, euskaratik urrunago biziri denak gurera hurbiltzeko aleginetan dabiltzan zubigile saiatzen artean ere. Deitu egizuen nahi dozuen moduen, zubigintza, lankidetza, elkarlana, denon parte hartzea, hemen batu garen naiz gure gizarteko esparru guztietan aritzen diren norbanako erakunde eta eragile guztion artekoa. Foru Aldundian hitzez eta ekintzez eragile guztien elkarlana ezinbestekoa dela iruditzen zaigu. Aspaldi sinetsita gaudelako mota guztietako zubigileek ekarriko diotela onura. Besteak beste, euskaren aldeko zubilanari esan nahi baita herri erakundeok eta eragile pribatuak elkarrekin eskuz esku jorratu behar dugula aurrera bidea. Bizkaiko lurraldera etorrita, euskara bizia batzordea erabiltzen dugu horretarako. Hau da, Bizkaiko lurraldean aritzen diren gizarte esparru guztietako eragileak batzen dituen topagunea. Denon proposamenak aztertu, eztabaidatu, aberastu, lan ildoa finkatu eta ekimenak eskutik heldua abian jartzeko. Azken batean, gure hiriko euskararen zubiak zer nolakoak nahi ditugun erabakitzeko, zubigileak garelako. Zorionak antolatzailei, adituei eta parte hartzaile danoi. Konbentzimendu osoa dugu hau dena gure hizkuntzaren normalizazioaren onbeharrean izango dalako. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko Zuriana. Eta Mirendo Baran Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikako sailburu ordea. Egun guztioi, eskerrik asko zure batez gonbidatzearren, Zurianak antolatu zuzalako hortan ere, topaldei arrakastatzen. Euskararen bilakaera soziala gure erkidegoan behintzat etengabe ari da hazten, baina euskararen hazkunde hori sendotzen jarraitzea da gure eginkizun nagusienetarikoa. Azkenengo urteotan, egia esan euskararen sustapena Euskal Autonomia Erkidegoan gertatu da Euskal Herritarron artean oinarrizko adostasuna lortu dalako, beharrezko tresna juridikoak ere garatu ditugulako eta hizkuntza politika eraginkorra martxan jarri delako. Hala ere, normalizaziorako ibilbide horretan argi dago oztopoak eta argi ilunak ere izan direla. Izan ere, legezko berdintasuna ez dator bat beti egoera soziolinguistikoarekin. Eta askotan lege urraketak gertatzen dira euskararen kaltetan. Hori dela eta hizkuntza biek aukera berdinak izan ditzaten lan egin behar dugu guztion artean. Helburua da Euskadin benetan bermatzea hizkuntza aukeratzeko eskubidea. Horretarako hizkuntzen arteko desoreka apurka, baina etengabe gaindituz aurrera egitea da Jaurlaritzaren hizkuntza politikaren printzipioetako bat. Uste dugulako benetan gaztelania erabiltzeko eskubidea ez dagoela euskara erabiltzeko eskubidearen gainetik. Aukera berdintasun horretarantzako bide luze horretan errespetua eta elkarlana ezinbestekoak izango dira. Denok egin beharko dugu beraz gure ahalegina. Euskara erabiltzeko hautua herritarrek eurek egiten dute, duda barik, eta administrazioek bermatu behar diete eskubide hori. Benetako hizkuntza berdintasuna ordea ezinbesteko baldintza da hizkuntza askatasunerako. Gure Jaurlaritzaren konpromesua da legegintzaldi honetan ere euskararen erabilera indartzea eta areagotzea. Erabilera sustatu beharra dago esparru ez formaletan bereziki, gure azterlan hori ikusten dugu. Erabilerari prestigioa emanez eta eguneroko bizitzan duen presentzia indartuz eta areagotuz. Horretarako jarraitu behar dugu gaitasunean dagoen hutsune ikaragarria betetzen. Jendea euskaltegietara erakartzeko gai izan behar dugu. Eta bagoaz. Egia da, umeak eta gazteak eskolaren bitartez euskalduntza lortu dugula. Gurasoak nagusiki D ereduaren aldeko apostu sendoa egin dutelako.
baina ez dezagun ahaztu milaka eta milaka umerentzako bigarren hizkuntza dela euskara. Eta gehientzuenak ingurune erdaldunetan, hirigunetan bizi direla. Gainera, esparru akademikotik kanpo, erosoago sentitzen dira gazteleraz, erraztasun handiagoa dutelako. 2020 urtean, 25 urtetik berakoen ehuneko 75 euskalduna izango da. Eta esparru informaletan, euskara erabil dezaten nahi badugu, aukerak eman behar dizkiegu. Non eskola kirolean, eskolaz kanpoko gainerako jardueretan, aizian, interneteko odei horretan, eta bar. Esparru horietan eragiteko aukera eta eskumena daukagu, toki erakundeek, foru aldundiek, jaurlaritzak, eta esparru horietan lanean ari den euskalentzako sektore osoak ere. Beraz, elkarrekin jardunez gero, aukera ezin hobea daukagu, euskararentzako arnauak sortzeko, eta ezinbestekoa dugu gainera. Eta ume eta gazteen hizkuntza ohituretan eragiteko. Beraz, aurten aukeratu dozuen gaia bereziki interesgarria da, ezta? Elkarlana eta zubigintza aztertuko dozuelako, eta jaurlaritzaren konpromesua ere bada euskara bizi berritzeko prozesuan parte hartzen dozuen askotariko eragile eta herri aginten arteko adostasuna sustatzea, hori dalako bide bakarra aurrera egiteko. Eskerrik asko. Aurkezpena bukatuta, orain lanari ekingo dotzago, ezta? Egunon eta eskerrik asko etortearren, hasierako sarrerak eta aurkezpenak ezin hobeto eginda geratu dira dagoeneko. Nik baneukan halako sarrera bat idatzita gaurkoaz, baina gaurkoa oso ondo kokatuta geratu dela uste dut, eta are gehiago 5-10 minutu berandu gabiltzanean ponentziez, lasai atxeden aldiari edo kenduko diogu tartea. Gaurkoan, euskararen alde, euskararen bidean, euskararen biziberritze prozesuan, aurrera egin ahal izateko, eman beharreko urratsez, aldaketez, nolabaiteko errotondetatik, edaipatuko digute gero Kikek eta Ikerrek ere, ateratzeko palankez, eraiki beharreko zubiez, harremanez, administrazio eta herriaren edo elkarlanaren arteko elkarlanaz, lanaz, arituko gara beste hainbat gai interesgarriren artean. Eta pare bat ohar, bata, gaurko saio hau eta baita biharkoa ere streaming bidez ematen ari garela zuzenean, abisua da. Eta bestalde, Twitter bidez jarraitu nahi baduzue, oso zelako txiorik idatzi edo jarraipen egin jardunaldiarena, topaldiaren bitartez egiteko aukera izango duzuela. Azkenik, banatu izkizuen kuaderno hauen barruan balorazio horriak dituzue, badakigu batzuek egun bat, goiz bat, arratsalde bat egoteko tarta izango duzuela, beraz, joateko asmoa baldin badaukazue, balorazio horriak bete favorez eta sarrerako maitxoan itxi. Eta orain bai, bi gizon hauek nirekin igo dira, eta aurkeztu egingo dizkizuet, sobera dakizue bai bat zein bestea zeintzuk diren. Gaurkoan euskararen biziberritze prozesuaren errotondatik ateratzeko palankez arituko dira edo beharrezko bultzadez, aldaketez, urratsez, Kike Amonarriz eta Iker Martínez de Lagos. Labur bat egin Tolpalabeko kide eta horregatik biak arituko dira alkarrekin orain goizeko emanaldi honetan. Kike Amonarriz, Enrique, Tolosarra da, Euskal Filologian lizentziatu da, soziolinguista, humorista eta telebistako orkeslea. Gainera, Tolosako udaleko euskara teknikaria izandakoa eta Siadeko elkarteko soziolinguista izandakoa baita ere. Euskal Telebistan egiten du lan, gutako askok aski ezaguna dugu Kike, eta ETV batean gaur egun burubero programaren aurkezle lanetan dabil, orain arte, Tribuaren berbak, Miluze eta bar.
Iker Martínez Lagos topaguneko langile da, bilbotarra, gestio eta komunikazioan formatua, aditua eta hainbatean aritua. Azapala Amatzerriko Euskara elkartean eragile aritutakoa eta baita bertako kide ere, eta 2000 urtetik topaguneko lankide daukagu Iker. Gaur egun topagunean komunikazioaren arduratan dabil. Esandakoa, biak dira topalabeko kide eta nik ez dudanez aurkezpeneako beste lerrorik pasoa emango diet. Zuena hitza. Eskerrik asko. Bai, hola, bikote dinamiko xamarra osatzen dugu. Izen artistikoa Kiker dugu. Pixapio bat egiten dugu. Beno, basiko gara pixat hitzaldiarekin. Hor berrikusi eta berrikasi dokumentuaren gainean eraikitako hitzaldia izan da, eta izango dau, eta hasi ziklo aldaketa hitz egiten hasiko gara. Nik uste euskalgintzan somatzen dugula, etapa bat amaitzen eta beste bat zabaltzen ari dela, ez? Eta guk uste dugu sentimentu horren azpian badirela arrazoi sendoak. Ikusten dugu hausnarketa garaia dela euskalgintzan, bai topagunean, tokiko hemen, HPS-en kontseiluan, Euskal Herrian Euskaraz, euskalgintzan, hausnarketa prozesu sakonak ezagutu ditugu eta ezagutzen ari gara. Baita zenbait euskaltzalen elkartetan ere. Eremu soziopolitikoan ere funtsezko aldaketak ezagutu ditugu. Etaren jarduera armatuaren amaiera, eragile politiko berriak sortu dira, aldaketa sakonak Nafarroan eta iparraldean. Segurazki, inoizko egoerarik aldekoena dugu eta uste dugu asmatu egin behar dugula aukera honetaz baliatzen. Elkarteok zabaltzeko eta indartzeko aukera ezin hobea dugu aurrean. Gure inguruan gainera, aldaketa soziopolitiko-ekonomiko handiak gertatu dira. 3 adibide ematearren. Gazten emigrazioa eta atzerritarren inmigrazioa ezagutzen ari gara. Erronka berriak zabaldu zaizkigu hori dela medio. Batetik, nola lortu etorkin horiek euskarara hurbilaraztea eta bere seme-alabak euskararen bidez sozializatzea eta bestetik nola lortu gure diaspora berriarekiko harremanak sakontzea. Hortxe dugu digitalizazioak, telefonia eta internetek komunikazio moduak nola eraldatu dizkiguten. Bai komunikazio moduak eta baita hizkuntza bera ere, hizkerak berak ere, eta hizkuntzekiko jarrerak eta ikusmoldeak ere. Eta globalizazioaren eta krisi ekonomikoaren eraginez, inglesa gero eta gureagoa da. Ez dago inglesa asko edo gutxiago erabiltzen den edo entzuten ez den etxerik une honetan. Bestalde, euskalgintzaren etapa berri honetan belaunaldi aldaketa ari da gertatzen. Egin kontu, 1982 urtearen inguruan sortutako erakundek aurten 35 urte beteko dituzte. Eta orduan erakunde horietan lanean hasitako hainbat eta hainbat jubilatzen ari dira. Ziklo vital bat betetzen ari da. Egoera soziolinguistikoa ordea errotik aldatu zaigu 35 urte hauetan. Eta bai erakunde hauek, edo 25 urte inguruan dabiltzan euskaltzanen elkarten funtzioak, egiturak eta praktikak egokitu behar direla uste dugu. Bestalde, nagusiki D ereduan ikasitako lehen belaunaldia jada kaleratzen ari zaigu, gizarteratzen ari zaigu. Familiak osatzen ari dira eta lanean integratzen ari dira. Eta nola ari garagu lan munduan hartzen belaunaldi hori, eta zer gertatuko da familia horietan. Zein izango da etxeetako hizkuntza. Euskara, parentesi artean, ere izango alda, etxe horietako hizkuntza. Berrikusi eta berrikasi txostenean, nabarmentzen genuen, azkenengo urte hauetan, euskararen egoera nabarmen hobetu dela. Nabarmen egin duela hobera. Baina horrekin batea ere esaten genuen, hobekuntza nabarmentzen duten datuekin, azken urteotan, inpas egoera adierazten duten datuak ere ikus daitezkela. Batzuk aipatzearren, ikastetxeetan orokorra da, erdararen erabileraren inguruko alarma giroa. Eta iniziatiba arrakastatsuen falta edo utxunea. Maiz entzuten da ikasle gero eta ardera gehiago entzuten dutela, eta baita gela barruan ere, eta ez dakitela nola aurre egin egoera horri.
etxeko erabileran eta arnasguneetan ere hor gabiltza, ez aurrera eta ez atzera. Administrazioan ere, oraindik ere, ez dugu hautsi erderaren inertzia. Bestelako adibide batzuk ere badauden arren. Eta datuetan, ikusten dugu erabilerak gorantza doala, baina erritmoarekin ere, hainbat kezka iturri ere baditugu, ez? Esate baterako, euskara erdera baino, euskara erdera beste edo gehiago darabiltenak, elkarte autonomoan, 18,1 ziren 1986an, eta gaur egun 20,5 dira. 2 puntu terdi irabazi dugu horretan, baina eremu hurbilean eta formalean zerabiltenen proportzioan hobetu egin ziren. Nabarmen, hor ikusten duzu, 81tik 2011ara, hor hobekuntzak oso nabarmenak dira, baina ikusten dugu 2011tik 16ra, egoera apenas mugitu dela. Batzuetan pitin bat obera, beste batzuetan pitin bat atzera, eta beste batzuetan berdintxu. Eta iruditzen zaigu gainera, hauek direla, hain zuzen ere, euskaltzalen elkarteon jarduera nagusiak. Beraz, horrek ere adierazten digu, bai administrazioari, baina baita ere euskalgintza sozialean ari garen hoi, zer begiratua eta zer aztertua badugula. Nafarroan, oraintxe, jakin berri ditugu datu berriak, eta laburpenan ikuste denok dugula gogoan. Ezagupenean eta erabileran aurrera goaz, baina kontuz jarreretan atzerapenak ere somatu baititugu. Eta bestalde, kultur konsumoaren aldaketek, nozitzen ari garen krisiak eta hazkundeezak ondorioak ere eragin dituzte. Sektorea krisi iraunkorrean dago. Behar bada, salbuespen gisa irratiak jarriko nituzke. Eta salbuespen eta krisian dago, euskarazko hedabide esparru, bai publikoa eta baita pribatua eta soziala ere. Eta sekurako garrantzia izango du euskara elkarteen inguruko hedabideak ere testu inguru berrira egokitzea tokikomen jardunaldietan somatu zen bezala, ez? Urte hauetan inertzia asko sortu dira euskalgintzan, gauza asko oso ondo egin dira, baina inertziak ere sortu dira. Baina testu ingurua eta egoera soziolinguistikoa aldatu egin zaizkigu, eta inortzi horiek astintzeko unea dela iruditzen zaigu. Jauzi kuantitatibo eta kualitatiboak emateko beharra eta aukera dugu. Eta horrek eskatzen du egiten dugunaz eta egin beharko genukenaz ere hausnartzea. Bueno, eta azkenean ziklo bukaeraz eta beste baten hasieraz asko hitz egin da azken aldian, eta nik uste dut azkenen urtetan. Eta asko hitz egiteaz gain, iruditzen zait, hasi direla proposamenak ere mahai gainean jartzen. Proposamen batzuk mahai gainean jartzen. Azkenekoak batzuk aipatzearren, behar bada lehenengoa Jon Sarasuaren Istinpoliza liburua izan zen, pista asko eman zituena, baina gerora, guk berrikusita irrikasin bebai, markatu genituen 7 hildo edo landu zitezkeenak, Donostiako protokoloa hor dago, oinarri batzuk jartzen etorri dana ere bai, eta hemendik aurrera zer sostenean agertzen dira helduleku batzuk ere bai, Garikoitz Goikoetxearen azkenengo liburuak ematen ditu pista asko, bai egungo irakurketa egiteko, baina baita ere aurrera begirako norabideak eta finkatzeko, eta, bukatzeko, adibideekin bukatzeko, bat aldizkarian azken zenbakietan, zenbait ekarpen egon dira, eta bereziki Mikel Salbidek egindakoan ere bai ikusten dira aurrera begirako hausnarketa edo behintzat aterabide eta lan hildo batzuk, bai. Aurrekoan Txarra Rodríguez irakurtzen nion Twitterren ematen zuela Garikoitz Goikoetxearen eta bat aldizkarian azken zenbakiekin ziklo bat amaitzen ari zala, eta pentsatu noan, zikloaren amaierara heldu ote garen, ez eta ja ordua dan edo beste batekin zehatzeko. Baina, bidea asmatu ezinik abiltzala, zigaraiak bizi izan dugula edo bizitzen gaudela behar bada, edo bukatzen hor gaudela ondino, eta gaurko hausnarketatik nahiko nuke palanka batzuk eskaini, batez berri mailan eta gizarte eragileen inguruan, bidergurutzetik irtetzeko. Eta iruditzen zaigulako momentua badela, eta badaudela heldulekuak, eta badagoela egoera bat hortik urtetzeko, Kikek aipatutako kontu askoen, aipatu dituen kontuak kontuan hartuz, bai? Gu azken 2 urtetan ibili gara
berrikasi eta berrikusi den inguruan egin ditugu bastante aurkezpen batean da bestean, aurkezpenak, mintegiak eta horrela ez. Ekarpen asko entzun ditugu, aldeko eta bueno, zalantza batzuk ere bai. Baina, bueno, azkenengo aurkezpenetan batez be, galdera behin da berriro egiten zitzaigun, ez? Bueno, ados. Ondo, nahiko onartua da, ziklo bukera batean gaudela, biribilgune batean bueltaka eta irten beharra dagoela, baina ia noiz hasten garen neurri konkretuak eta proposatzen, ez. Gu kontziente gara, egin genuen berrikasi eta berrikusi aurkeztu genuenean, bazituela bere hutsuneak, bat ez zuela egunean islatzen Euskaren bizi berritzaren egoera, bai? Badakigu adibidez, Euskal Herri osoan ez dagoela egoera bera, eta badakigu hor, gainera, egindako irakurketa oso, nahiko EAetik egindako irakurketa bat zela, bai? Badakigu gizarte osoak ez duela berdin bizi ez euskararen bizi berritzearen premia, bai? Baina ez da ere ez duela irakurketa berdina egiten, bai? Eta badakigu, era berean, bizindarra, motivazioa eta eragiteko gaitasuna ez dagoela bardin Euskal Herri guztian eta herri guztietan. Egoera konplexuek, aterabide konplexuak eskatzen dituzte, eta guk gaur egin nahiko genukenaz da lanildo lehen ariketa bat egin, ez? Lanildo batzuk markatzeko, guk 7 lanildo markatu genituen berrikasi eta berrikusin, eta gure proposamena izango litzateke hori ekintza zehatzetara jaistea, ez? Palanka izango direnak, bai, balioko dutenak, eragiteko, motibagarri izateko, kutsagarri izateko, eta neurri klabe batzuk edo provokatzea. Hortako asmoz etorri gara bintzat, eta asmatzen baldin badugu hori egiten, posi joango gara. Egingo ditugun palanka eta horiek, egingo ditugu oso herri mailatik, bai, eta baita gizarte eragileen ikuspegitik, bai. Asko hitz egingo dugu Euskal Elkarteetaz, Euskal Zaleen topagunetaz, edo herriko euskalgintzaz edo euskaltzaleen mugimenduaz. Eta galdera izango litzateke, herri mailan eta gizarte mugimendu modura guk eragin ditzakegun palanka zeintzu dira. Asa daitezen apur bat identifikatzen zeintzuk izan daitezken tresna horiek. Edo beste modu batera esan da, zertan jarriko dugu hurrengo urteetan arreta bereziki, bai? Eta hori da proposamena. Palanka horietako bada zubigintza, zalantza barik, bai, eta zubigintza sari garenan gu behintzatari gara euskara bizi dinamikak sortzeaz, sustatzeaz, laguntzeak, errazteaz, deitu nahi oso modura. Eta hori guretzat entzat, euskaltzalen mugimenduaren zat uste dut oso euskaltzalen mugimenduaren denean dagoen zerbait dela, bai, beti izan dela zerbait, topaguneak, bilguneak, harremanetarako espazioak sortzearena, bai. Eta bi ikuspegitatik, bat izatearen aldetik, Euskal Elkarteak beraiek izatea ideologia, iritzi eta bizipen ezberdineto eta aritzeko herritarrak batzeko gunea, bai? Baina era berean sortzea espazioak, ekimenak, iniziatibak, hortarako, ezta? Orduan, zubigintzaren apologia 3 planotara ekarriko dugu, eta hortik planteatu da apurtxo bat jardunaldiare bai, bat gizarte eragileen eta erakunde publikoen arteko zubiak, kontziente garelako eten asko bizi izan duen egoera batetatik gatozela, eta horietako bat izan da gizarte eragile eta administrazioan artekoa batzuetan, bai? Baina sinistuta gaude oso aukera polita daukagula, momentu honetan, aukera oso on bat daukagula, gure arteko harremanak beste modu batean antolatzeko, bai? Hizkuntza politikaren ardura, administrazioak eta alderdi politikoak dute, gizarte eragileok ere badugu, bai? Eta nazioarteko esperientziek eta ekarpen teorikoak eta gainera urtetako eskarmentuak ere bai hori esaten dago, ez. Funtzioa eta ardura banaketa oso klabea da, elkarlana, koordinazioa eta konplizitatea dira apur bat hizkuntza politikak aurrera eramateko zoru komunik onena, ez. Eta eztabaida eta kritika eraikitzailea hornituta egon behar da hori. Euskaltzaleen elkarteek zaindu, dinamizatu eta arrastu egin behar dute euskalari dagokion zubigintza, alderdi politikoen artean, euskalgintza sozialaren eta administrazioaren artean, euskalgintza soziala osatzen duten eragileen artean ere bai, eta herrietako beste eragileekikoa ere bai. Gero badaukagu hor beste zubi mota bat, eta lurralden arteko zubiak eraiki behar ditugula. Banaketa administratiboak batetik eta
tokikotasunari lehentasuna emateak bestetik batzuetan txartu ulertutako txokokerietara ere eraman gaituzte. Eta komunitatea trinkotuko balin bada ikuspegi osoa landu eta lurraldeen arteko harremanak biderkatu behar direla uste dugu. Batetik, iparraldearen eta hegoaldearen arteko harremanak sendotu behar ditugu. Harremanen bidez, harreman horietan sartzen dira udalen arteko harremanak, ikastetxeen arteko harremanak, elkarteen arteko harremanak eta personen arteko harremanak. Gaur egun dituguna, baino askoz ere gehiago beharko genituzke, egituratuta eta onantolatuta gainera. Bestalde, anazguneen edo euskera nagusiago dan eremuen eta euskera gutxiago entzuten den eremuen arteko harremanak ere landu behar ditugu. Nolabait esateko, batetik, ardura emanez euskera nagusiagoa den eremuetako bai hiztunei eta bereziki haur eta gaztei, eta batzuk eta besteak sortu behar dugula harreman sare hauek. Esan bezala udalak, euskara elkarteak, ikastetxeak era guztietakoak. Eta hor, oraindik handia dugula zubigintza horretarako. Eta azkenik hizkuntz komunitateen arteko zubiak, komunitatea trinkotzea izan da beti lehen helburua eduki dagoena euskaltzaleen mugimenduak, ez da? Eta, gauza asko izan ditugu horren baitan, lan asko da, eta asko dago egiteko oraindik lehen Maitek esan du bilbotarra nazela, eta orduan ez dut gehiagi azalduko zergatik behar behar nolakoak, bai, esperientzia ondo ezagutzen dut. Baina horrek ez du esan nahi, lehen mugimenduak beste hizkuntzetan bizi direnekiko harremana landu behar ez duenik, edo gure eginkizunetatik aparte geratu behar denik, ez? Herrikide erdaldunekin dugun harremana Euskal Elkartearen agendan egon behar dela uste dugu. Ez da bakarrik eremu personalean edo profesionalean eduki dezakegun harremana, bai, beste komunidadeekin, uste dugu elkarteen agendatara ere bai ekarri behar dugula, ez. Harreman hortan gainera hizkuntzaren gaia verbalizatu egin behar da. Bai, garrantzitsua da verbalizatzea. Eta azken finean da, gure konfort eremuetatik atera, eta bai erdaldunekiko eta bai etorkinekiko harremanak sustatzeko bideak lantzen, ez. Asko dugu ikasteko lanketa honetan, eta segurazki eskatuko dugu gure ohiko dinamiketatik gauza batzuk egokitzea. Orduan, egingo duguna, subigintzako herri mailara ekartzeko, subigintza herri mailara ekartzeko ariketa egitea da, uste dugu egin behar dela, bai, eta interesgarria dela danontzako egitea, non sortu ditzakegun, eta argi eukin da, herri batetatik ez dugula konponduko ez lurralde arteko harremana eta ez administrazio guztiekiko harremana, baina uste dugu gure eginkizunetan egon beharren kontua dela ere bai. Hor, berrikusi eta berrikusin zazpildo nagusi markatu genituen 4 garatuko ditugu zehatzago eta 3 pixka gainetik pasako ditugu. 3 horiek gainetik pasako ditugunak iruditzen zegulako pixka orokorragoak direla. Bat azan epe luzeko plangintza eta hizkuntza politika, udal mailan ere, hala ere, esan genezake nazio mailan esaten genuen bezala, udaletako alderdien inguruan ere iruditzen zegula adostasuna errezagoa izango dela. Belaunaldi baten ikusmirako plangintzen testu inguruko helburu zehatzetan, maila filosofikoko epe luzeko helburu orokor eta finalistetan baino. Iruditzen zego, maila horretan errezagoa dira adostasunak. Gero esate genuen, legea da babesa, baliabidek eta referentziei zegokienez, udal mailako arau eta baliabideetan ere zoru bat adostu behar dela. Txandatze politikoek edo zurrunbilo ekonomikoek ez dezaten epe luzeko prozesua aldiro balintzatu. Eta bestalde persona eta erakundea referenteak euskararen aldeko latura ekarri behar ditugula eta lidergo hori baliatu. Eta gero hor bat zegoen puntu bat berrikusin eta berrikasin erreferente zientifikoaren inguruan, eta hori ja nazio mailakoa zen, baina osatzen genuen hori lortuko balitz ere herrietan onuragarria izango zela. Orduan banaka geratuko gara orain, eta hor egingo ditugu proposamen batzuk edo. Lehenengoa, hiztun komunitate emantzipatua. Eta hemen galdera batetatik abiatu dugu, gure ariketa, eta esan, nola lortu auzo, herri edo eskualdeetan hiztun komunitate emantzipatu bat trinkotzea, euskaltzaletasuna jarriko duena bestelako interesen gainetik. Nola zabaldu orain arte lortutakoa.
Mugimenduan sorreran ibili zen jenteak beti kontatzen du, Euskal Elkarte askoren sorreran ordu asko pasatu zituztela, herriko sentsibilitate politiko ezberdinetako euskaltzaleak bildu, eta elkartearen aurkezpena adibidez, aurkezpenean anistasuna zaintzen, ez da? Eta berrikaz eta berrikusi ere, azpititulo bat edo jarri genion, batzen gaituena garrantzitsua delako, lelo bat izan da urtetan nik uste dute mugimenduan, baina nik uste dut lelo bat baino gehiago izan behar dela, eta saiatu behar gaela printzipio bat izan dadin, eta zaindu beharreko eginkizun bat ere bai. Bakigu horrek arazo batzuk sortzen dituela, batzen gaituzten elementuak etengabe bilatzen ibilteak, geldotasuna, arreko zailtasunak eta horrelakoak sortzen dituela, baina konbentzituta gaude, onurak oso handiak direla edo handiagoak direla. Batez ere onarpen mailan emoten dana, gizarte onarpen zabalarekin abiatzen diren ekimenak abiatzen ditugulako, eta horrek ematen batasunetik egiteak indarra ematen digutela. Gure ustez garai egokia da, hau, bai, elkartean edo herrian berriro ere adostasun zabaleko espazio berriak sortzeko, ez baldin badaude, edo bisibilizatzeko, ikustarazteko baldin badaude. Bai? Eta galdera batzuk egitetik hasi daiteke. Eta bat da, elkartearen osaeran herriko euskaltzaleen anistasuna islatzen da, herrian nola ikusten da elkartea, euskaltzale guztiak biltzeko gune modura edo ez. Herriko euskaltzale ezagunak edo referenteak euskal elkartearen bueltan batuta daude. Euskaltzaleen mugimenduaren eragina ahalmena neurri handi batan neurtuko da herriko gizarte mugimendu erakunde eta enpresetan eragiteko dugun ahalmenagatik, ez, edo gaitasunagatik, ez. Orduan iruditzen zaigu kontuan hartzeko beste aldagaietako bat dela, euskaltzaleen elkarteak beste eragile eta mugimenduekin zer lotura duten, bai? Nolako harremanak ditugu. Herriz-herri euskalgintza antolatzeko eredu ezberdinak daude, bai? Herri batzuetan batzuk, beste batzuetan beste batzuk, eta ezagutu ditugu danetarikoak. Ez dugu uste, ez genuko asmatuko antolaketa modu eredugarri bat dan esaten, bai? Ze herriko errealidadeak faktore ezberdinen arabera, pues igual bat edo beste eskatzen du, ez? Faktore asko dauz, ze harreman dagoen udalen eta euskalgintzaren artean, euskalgintzan zenbat eragile dauden, eta beraien arteko harremana zelakoa den, eta bat. Baina, bai esan dezakegu, euskalgintza tradizionaletik, hoi beti euskalgintza modura ezagutu dugun horretatik, arantzago joateko garaiak direla. Euskaltzalen mugimenduaren funtzioa izan behar dela, euskalen bizi berritzea iparlan egingo duen gune iraunkor baten sorrera, herriko eragile askori zabalduta egongo dena. Erreferentzia noski hizkuntzaren gaian eukiko dauena, baina lotura herriko beste eragile eta mugimenduekin. Herri ez da gauza berri bat esaten ari garena, herri eta eskualde batzuetan ematen ari dira dinamika oso interesgarriak, pare bat aipatzearren, arratzaldean ezagutuko dugun Aiaraldekoa, edo Elgoibarren ematen ari den dinamika. Eta ari dira, bertan euskaltzalen elkarteak ari dira provokatzen ohiko euskalgintza eta euskalgintzatik kanpo baina euskaren sustapenean zer esana duten eta interesa duten bestelako eragileak elkartzea egitasmo eta planintza konkretuen gainean. Eta honek zer dakar? Honek dakar bestelako elkarte ekimen eragile batzuekin harremanetan batetik. Beraiek gurera ekartea, baina gu beraienera joatea ere bai. Harreman alde bitarakoa da. Eta honek sortzen ditu kontraesanak sortzeko arrisku batzuk. Baina, plazan aritzeak, plaza askotan aipatu izan dugulako, plazan aritzeak besteekin aritzeak baditu bere arriskuak. Aurreko urteko topaldian hemen Imanol Larrañaga oso interesgarri asko esan zituen, eta horietako bat ere bai hau izan zen, bai kezka modura planteatu zuen, apur bat harreman horietako zerak. Guk uste dugu orain arte euskaltzalen mugimenduak nahiko ondo ebatzi duela gai hau, bai? Naiz eta ziklikoki berriro ateratzen zaigun eztabaida edo kezka dan, ez? Aritzeak sortuko izkigu, kontraesanak, bai? Eta bakoitzari, kontraesan horietako bakoitzari erantzuten asmatu behar dugu, ez dago errezeta bat danetarako balio duena eta beti funtzionatuko duena.
Euskaltzaleen mugimendua gizartea euskalduntzea du xede, eta honek bi joera ditu. Bai? Batetik sakoneko eredu aldaketa bat provokatu nahi dugula gizartean, bai? Hizkuntza eredua eta beraz gizarte aldaketa da. Zera. Eta bestetik, gizarte osoan eragiteko helburuekin gizarteko eremu ezberdinetako erakunde eta pertsonekin aritu behar gara. Bai? Ari gara gizarte eraldaketan ari direnekin, bai? Baina eraberean gizarte osoarekin ere aritu behar dugu. Eta bi norabide horietan, baiten gabe hartu beharko dira erabakiak. Euskaltzalean elkartea izan daiteke edo ez, herriko eragile publiko, pribatu, sozial euskararen arloan, bai? Baina izateko bi baldintza bete behar dira. Bat, apustua egitea, hau da, nahi izatea, eta bi, onarpena izatea horretarako. Horregatik, euskaltzale elkartea izan edo ez izan erreferente hori, bai? Euskaltzalean elkarteak lagunduen dago erreferente hori sortzen. Bai? Berrikusi eta berrikasetik errekuperatu dugun bigarren puntua izan da diskurso multzo koherentea. Zeruitze zaigu hori ere euskaltzaleen elkartetan landu eta aztertu beharreko puntu badala, ez? Egia da azkenean euskal elkarte bakoitzak darabilen diskursoak eragin zuzena izango duela, aldekoa edo kontrakoa, herrietako normalizazio prozesuetan. Hor badute eragina. Eta garrantzitsua da, erregistroak eta ideiak egokitzea eta garatzea, elkarte eta euskaltzale bakoitzak barneratu eta egoera bakoitzean egokiena erabili dezan, ez? Diskursoa egokitu eta berritu beharra iruditzen zait euskalgintzan etorri dela batez ere bi arrazoirengatik, ez? Batetik egoera sozialaren, soziopolitikoaren eta soziolinguistikoaren aldaketak eraginda, behartuta, ez? Ezagupenaren edapena ezautu dugu, etorkin berriak etorri dira, eleaniztasunaren zabalpena, egoera politiko berria, eta horrek behartzen gaitu diskursoa egokitzera eta erabarritzera. Eta bestalde nik uste denok sentitu dugula ere, orain arteko diskursoarekin aurreratu dugula, hurbildu garela edo iritsi garela hainbat sektoretara, baina zailtasuna ditugula beste zenbait sektoretara iristeko. Direla gazteak, direla euskaldunez inplikatuak edo ez praktikanteak, esango genuke, sektore ez abertzaleak edo etorkinak. Sektore berrietara zabaltzekotan, bereiekin partekatuko den diskurso aglutinatzaileagoa eraiki behar dela iruditzen zaigu. Aurretik datozen inertzia batzuk gendituz. Eta hor, erantzunkizun handia dute, baita ere, euskararen alde, orain arte, ezer gutxi egin dutenek, beraiek ere mugitu beharko dutelako noski. Diskurso berriaren elementuak leku askotan irten direa jada, eta gugandik gertukoena bada Iñaki Martínez del Lunak egindako Freminen inguruko lana. Hortik nolabait oinarrizko erregistro batzuk aukeratu genituen txostenean, eta hauek dira, ez? Batetik bizikidetzarena, ez? Denok elkarrekin eroso eta bakean bizi nahi dugu. Identidadea. Euskara da euskaldun egiten gaituena. Badugu ere berdintasuna. Hiztun ezberdinak, eskubide berdinak. Aniztasuna, hizkuntzen osasunak ere adierazten du gizartearen osasuna. Erantzunkizuna, denoi, zurraiatuta, dagokigu, jaso duguna geroratzea. Justiziare egin ziguten, beraz, bidezkoa da, orain itzultzea. Edo errespetua. Inork ez inor zapaldu, aldezala berea erabili. Proposamen hauen arira, gogoratuko ditugu ere, planteatu diren oinarrizko egokitzapen batzuk. Batetik daukagu, hizkuntza berreskuratzetik irabaztera. Idea honek iruditzen zaigu errezago barneratuko dituela, bai kanpotik etorriak, eta ez duela halako kutsu historiko indizistarik, ez? Hizkuntzaren biziraupenetik ongizatera. Gure helburua euskararen ongizatea, normalizazioa baita. Hizkuntza aldatzetik aukeratzera. Egoera enealitza izango dugu eta lortu behar da norberak nahi duen hizkuntza erabiltzea eta euskaraz egin nahi duenak ez aldatu behar izatea. Elebakartasunetik eleaniztasunera. Eta hor, hizkuntza gehiago jakitea, aberastasun personala eta kolektiboa dela ere, sarliteke diskurso honetan, edo hizkuntza guztiek ematen digutela zerbait eta denek zerbait diferentea. Integraziotik adopziora, ez kanpokoak hartzeko bi modu eta jarrera baitira, eta konfliktibitatetik konplizitatera. Diskurso bateratuagoak eta positiboagoak. Eztabaida baztertu gabe noski.
Euskarak batzen bagaitu, batu gaitzala, baina benetan eta horretarako bideak jarrita. Eta horrek esan nahi du besteak beste, ospakizun kolektibo bateratzaileak gehiago ere behar dugula. Bestalde, HPS-ek eskatuta Iñaki Martínez de Lunak zuzenduriko euskararen gaineko oinarrizko diskursoen lanketan edo egot ikerketak ere honelako ondorioak atera zituen, ez? Elkarte autonomoko, biztan lehen, 187 euskara begirunez tratatu behar dela dio. 114 euskarak mesfidantza sortzen dio. Berarekin hitz egin da, esatezion, bueno, ez da inarresa ere hori inkesta batean markatzea, baina inolaz ere kopurua belitzateke gizartean 120 gorakoa izango. 181 sustatu egin behar dela dio, eta 161 aldarrikatu egin behar dela. Esan genezake beraz, oinarri soziala euskararen alde dagoela. Eta hori aukera historikoa da euskararentzat. Iruditzen zaigu baina diskursoaren euskalintzan nahikoa babes handia dutela. Baina, gizarteratzen eta komunikatzen oraindik ere lan handia daukagula egiteko. Iruditzen zaigu gutxi zabaldu direla, ideia hauek, eta euskaltzaleen elkarteen funtzioetako bat izan daitekela diskurso berria, bai formazioan eta baita komunikazioan ere txertatzea. Aurrena, barnean landu eta gero gizarteratu. Eta oinarrizko ezagutza soziolinguistikoaren zabalkundean ere badaukagula oraindik ere zeregina. Baina, eta hau ere, nabarmendu nahi dugu, diskurso berria ez dira hitzak edo kontzeptuak bakarrik. Osea, jarrera berriak ere eskatzen ditu diskurso berri batek. Eta baita metodo berriak ere. Bai, euskara elkarte dagokienez, baina baita ere herriko edo eskualdeko administraziori eta eragilei dagokienez ere. Osea, hemendik aurrera, iruditzen zaigu diskursoak praktikarekin lotuta egon behar duela erabat. Horregatik, bizikidetza berdintasuna edo anistasuna aipatzen baditugu edo aipatzen badira, kontzeptu horiekin koherenteak izango diren praktikak ere eraiki behar dituzte. Aipatu da, beste komunitatekiko harremana, aniztasunaren garrantzia, baina baita euskararen ezagupenaren universalizazioaren ezinbestekotasuna ere zabaldu beharko genuke, gutxienez ulermen mailan. Bestalde, eta herriko eragilei eta administraziori dagokionez, diskurso berri honek praktika berriak ere eskatzen dizkie. Bat, gaia agendaren erdigunera eramatea. Eta badakigu zer den, gai bat erdigunean egotea edo periferian egotea. Periferiatik erdigunera. Bai udaletxetan, bai ikastetxetan, bai lantegietan edo era guztietako elkartetan. Empatiatik eta konplizitatetik, ilusiotik eta erakarmenetik, baina periferiatik erdigunera. Euskararen zeharkakotasuna landu. Erakunde eta elkarteen egitura guztia hartu behar du euskarak. Ez periferia bakarrik. Aktibazioa, edo nahi bali maduzu zenbait kasutan, berraktibazioa. Erabileraren aldeko erabaki praktikoak hartu eta inertziak astindu. Udaletan, administrazioan, euskara elkartetan, bestelako elkartetan eta lan munduan. Eta hizkuntza mailako funtzionamenduari buruzko erabakiak komunikatu, jakinarazi. Bai, edozein erakunderen barruan eta baita kanpoan ere. Bai, erakunde guztietako partaidek, bai herritarrek oso ondo jakin behar dute nola funtzionatuko duen hemendik aurrera gure gizarteak askotan ez dakigulako. Eta aldi berean, noski, motibatu eta ilusionatu. Nik uste berriro ere berreskuratu behar duela mikaguen aldetxe hori. Gero, arnazgune politikoaz ere hitz egiten genuen, berrikusin eta berrikasin, ez? Eta gure agirietan maiz aipatu dugu Euskal Herrian arnazgune politikoa behar dela. Hizkuntzaren inguruan alderdien arteko akordioak lortzea garrantzia handia izango du baita herrietan ere. Bide gurutzea gainditu eta arrosandoak emate aldera. Naiz eta jakin alderdien arteko goi-mailako harremanek tokian tokikoak baldintzatzen dituztela. Baina, akordio horien oinarrian behar dute euskarari lehentasuna emate agenda soziopolitikoan eta hizkuntza normalizazioaren aurrera biderako oinarriak adostea hurrengo belaunaldiari begira. Eta aldala, ez alderdi abertzalen artean bakarrik. Iruditzen zaigu ere, akordio horiek ahalik eta zabalenak izatea komuniko litzatekela. Iruditzen zaigu ere, herrietan lor daitezken gizarte adostasunek udal mailan ere eragin dezaketela arnazgune politikoa sortze aldera. Eta hor, elkarteok funtzio garrantzitsua dugula.
alderdien arteko harremana erraztuz. Batetik, interlokuzio iraunkorra mantenduz alderdi guztiekin. Bestalde, elkartearen ohiko funtzionamenduan eta bazkidentzan aniztasun soziopolitikoa zeinduz. Eta hori guztia ikuspegi emantzipatu batetik. Aipatu ditugun oinarriak ongi finkatu ezkero, bere ahots propioa zabaldu ahal izango du elkarteak modu autonomoan, egon daitezke nera desberdinetako presioak neutralizatzeko eta modu burujabean erantzuteko moduan. Eta elkarteek, behar bada, elkarteok gure burua aztertzerakoan honako galderak egin ditzakegu, ez? Zeintzuk dira herrian ditugun adostasunak euskararen normalizazioari begira? Non daude? Herritarren artean, eragileen artean, zeintzuk konpartitzen dira, eta zeintzuk ez. Izan daitezke konpartitzen ditugun horiek udal taldeetan adostasunak eragiteko oinarriak, eskatuko ditugu horiek gobernu programetara ereman daitezela, eta bestalde dauden desadostasunak nola zehaztu, nola leundu, nola bideratu eta nola gainditu. Aldela. Bueno, eta azkenengo atalera goaz, ez du gabiz denboraz, baina, saiatuko gara, harin egiten. Motivazio eta bizindarra jartzen genuen zazpigarren hildo modura, zalantzari gabe tako bat hemen ikusten dugu, Euskaltzalen topaguneen elkarteen funtzio nagusietako bat. Batetik horrek elikatu egiten duelako, komunitate motivatu batek elikatu egiten dituelako beste arloetan egin ditzakegunak, eta era berean beste arloetan egin ditzakegunak lagundu dezaketen motivazio hori zabaltzen edo. Orduan elkarrera egiten duten funtzioak dira. Oinarri modura hizkuntza komunitate indartzeko gizarte mugimendu indartsua behar da, hori jakina da hemen, zera hontan. Eta tokiko euskaren aldeko gizarte aktibazioa pizteko eta pertsonen motivazioan eragiteko oso garrantzitsua da gizarte mugimendu indartsu bat egotea. Hori parte hartzearekin lortzen da motivazioa, bai? Eta urtetan eta gure, azkenengo urtetako historian hori ekintza simbolikoen bidez lortu izan da sarri, bai? Ekimen simbolikoek indar handia eduki dute horretan, bai Euskarari kanpainatik hasita, korrika, ikastolen festak, maratoiak herri, bai 12-40 ordukoak, kontseilua sortu zenean bai estadioen ekitaldiak egin zirenean, eta indar handia duten ekimenak dira, eta uste dugu oraindik ere funtzioa badutela. Gaur egun ere, azken urteetan, herri batzuetan lortu danean berraktibazio bat egotea edo elkartearen bueltan edo herrian bertan, bai, askotan ekimen simbolikoen eskutik joan da, bai. Asmatu egin beharko genuke, ekintzatik arantzagoko eraginak lortzen. Bai, hori da erronkatako bat. Harinaz herrietan egiten ditugun hoiei begira. Askotan, ekintza hauen helburua izan beharko litzateke herriko dinamika soziala euskaltzalea berrindartzea, bai, eta kontuan eduki beti ekintza hauek tresna bat direla, bai. Kezka bat. Gizarte dinamika berriak dauzela, eta tokatzen dela ohiko dinamikea, ohiko ekintza moldearekin apurtzea ere bai, horrek ekarriko duela. Diskursiboki eta simbolikoki, bai iruditerian, bai herritoetan, eta bar, ekintzaile berriek sortu behar dituzte elementu berriak. Honekin batera, orain azkenengo hilabeteetan esperientziak zabaltzen joan dira, bai. Esperientzia berri batzuk, danontzat oso ezaguna direnak, Egian, Lasarten, Hernanin, Agurainen, eta bar, bai. Eta gure ustez horrek beste elementu bat ere bai, edo beste ezaugarri bat ere bai badute. Eta da, indar simbolikotik arantzago, aurrera pauso zehatzak proposatzea joan direla, bai. Eta aurrera pauso horiek izan dira, erabileran eragiteko urratsak ekarri dituztela, norberaren portaera aldatzeko baliabideak eduki dituztela sarri, bai aurrekoen gure interlokutoren ulermen eta jarraeran eragiteko baliabideak izan dituztela ondoan, bai? Eta orduan, horregatik oso interesgarriak iruditzen zaizkigu, bai? Orduan, gure ustez edo, urratz praktikoen bueltan erronkak sortzeko proposamen hauek bide berri bat zabaltzen ari dira, eta uste dut, hoiei heldu egin behar diegula, ez? Zabaltzen ari den, eta edatzen ari den ekimena da, bai? Egian sortu zen hori, eta zabaltze horretan eta edatze horretan gure ustez kontutan hartu beharreko edo azpimarratzeko zenbait kontu
ezaugarria aipatuko nituzke. Bat, ekintzari baino prozesuari eman zaiola garrantzia, lehenengo esperientzia hauetan, formazioari, sentsibilizazioari, baliabideak sortzeari, bai, eta zabalkundeari, bai. Eta garrantzi handia duela horrek arrasto utzi nahi baldin badu. Helburua ez litzateke izatea ekintza bat, izateko, astebetean euskaraz biziko gara, bai, gehiago izan barra, zer egin dezakegun, eta nola prestatu dezakegun gure burua, bai, eta ingurua, bai, euskaraz bizi ahal izateko, astebetez baino gehiago, bai. Kontuan hartzeko ideia bat da, erronka jartzen da, baina konpromiso batetik arantzago doan ekintza da, bai? Geratuko den urratz bat emateko parte hartzen da ekimenek, bai? Komeni da ikuspegi zabalarekin jokatzea. Eta norbanakoen arteko harremanetatik arlo guztietara eramatea filosofia hori edo, ez? Urratzak eman ez bakarrik norbanakoen arteko harremanetan, baizik baita ere, elkarteen dinamiketan, udalen dinamiketan, kirol taldeetan, eta barra, ez da? Bat herri bakoitzaren egoeraren eta ezaugarrien arabera, bai? Izan ere, arrisku bat badau bai, eta da, ekimen hau pertsona askoren banakako aktibazio modura ikusia izateko. Orduan, aterki kolektiboari eta erronka kolektiboari ere garrantzia eman behar diogu, eta uste dut horretan Euskaltzaleen elkarte badaukagula funtzio bat. Ekintza simbolikoetatik arantzago orduan, konpromisoen dinamikatik urratzak ematera, lorpenetara pasatzea da erronka, gure ustez. Bide luzea dugu oraindik egiteko, baina bidean lorpen asko badaude eta eragin ditzakegu lorpen asko, ez? Eta bada erronka bai horiek bizibilizatzea. Eskaritik urratzera eta urratzak bizibilizatzera pasatzea da. Azkenengo 50 urtetan euskalgintzak lorpen asko izan ditu. Gauza askotan lorpenak izan ditu, bai? Batzuk handiagoak, beste batzuk txikiagoak, persona konkretuenak, kolektiboagoak, enpresetan, zera, baina askotan inpresioa daukagu bai, energia asko inbertitu dugula horiek provokatzen eta ez hainbeste horiek bizibilizatzen, horiek zabaltzen. Orduan, gure erronka, proposatzen duguna da, euskara bizi berritzeko parkatu, urratz positiboak eragitea, izan behar dela Euskaltzaleen elkarteen erronka, horiek eragitea, ematen diran urratz guzti horiek jasotzea, biltzea, bai? Beti ere, edatzeko helburuarekin. Orduan, asmo guzti hauek bideratu nahian, Euskak 75 egun egitasmoaren formulazio berrian gabiz, eta pixka bat hortik bideratuko dugu urrengo urtetakoa, eta hor Euskaltzaleen elkartean badaukagu funtzioa. Eta bukatzeko ondorio bat. Ondorio batzuk, labur esan da, esan genezakena da. Euskaltzaleen elkarteok zu bigintza landu behar dugula, alik eta sektore sozial gehienetara iritsiz, eta herri eta eskualdetako zoru komuna eta arnasune politikoa eraikiz tokian tokiko administrazioekin eta herriko eragileekin. Bide gurutzetik atera eta hizkuntza normalizazioaren aldeko urrats sendoak emate aldera, alik eta adostasunik handienarekin. Bide horretan, elkarteok darabilgun diskursoa egokitu egin behar dugu, egoera berrira, sektore berriak barne hartuko dituen diskurso aglutinatzaileagoa eraikiz elkarrekin, eta diskurso horrekin batera, koherenteak izango diren praktika sustatuz, bai elkartean aldetik, bai herrietako eragileen aldetik. Euskara erdigunera ekarriz, inertziak astinduz, eta euskararen aldeko politikak eta aktibatuz edo berraktibatuz. Eta bukatzeko, ziklo berri baterako, Euskaltzale motibatu, aktibo eta eragileak behar ditugu. Bizipotzez eta antolatuta eragingo dutenak. Eta hori ere bada Euskaltzaleen mugimenduaren funtzioa. Euskaltzaleon motivazio eta bizindarra indartu, konpromisoen dinamiketatik urratsak emanez eta lorpenetara iritsiz. Eta berauek ikustaraziz eta zabalduz. Eskerrik asko, Kiker. Orain tarte labur bat, ez daukagu denbora larreirik, baina gaia interesgarri joan denik ezin da esan, beraz, galderarik edo badaukazue, mikrofonoa badago norkendu,
Beraz, altza eskua eta... Ez da derrigorra, baina norbaitek galderari baino du. 10 erdiak dira. Bat egingo duzue. Denargi. Argi izango bagenu ez ginak hemen egongo, ez? Bueno, jarraitu egingo dugu orduan. Eskerrik asko Kik eta Iker. Bueno, hurrengo hizlaria prest, Mikel Irizarlen ere mahai honetatik jeitsi eta dira. Mikel palankez aritu gara eta Mikel zubigintzaz arituko da, zubigintzaren defentsaz, edo zubigintzaren alde. Mikel Irizar urmaiztegikoa da, egun Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasunerako zuzendari nagusia da, baina aurrez Mikel hilbide luzea dauka euskalgintzan. Bai arlo profesionalean kutxan aritutakoa da lanean, han euskararen aldeko aldarriak eta pausuak nabarmenak izan ditu, eta bereziki guk geu behintzat euskarazko tokiko hedabideekin lotuta erakutsi duen aldekotasuna edo agerpena dugu burutan. Horren adierazle da, 2013 ura arte, Tokikomeko, euskarazko tokiko hedabideen elkarteko presidentea izan delako, eta baita euskaltzalen topagunekoa ere. Eta mugimendu horretan bultzatzaile eta kolaboratzaile izan dugu. Besterik ez, Mikel, zurea daitza. Eskerrik asko. Bueno, nik oso esperientzia konkretu bat azalduko dizuet, iruditzen zait esperientzia praktikautan dauden kasutan horietatik abiatzea ona dela. Esanguratxo horitu zait, hor irudikatzen ari nitzela nire hitzaldia, gaur erabiliko dituan diapositiba gehienak, orain dela 15 bat egun 3 diputazio izan genuen lan saio baten erabili nituen, eta gaur arratsaldean erabiliko ditut Gipuzkoako Foru Aldundiaren euskararen foroan daukagun bilera baten. Hau da, ez dakit zubi sare edo dena delakoa, baina partekatze eta foro ezberdinetan ideiak partekatze horrek, nik uste oso aberatgarria dela. Gipuzkoan zertan ari garen, herri erakunde eta gizarte erakunde arteko zubigintzari dagokionez. Nik adinak permititzen didalako aurrekari historiko bat jarriko dut. Zubigintza ontarako, zubigintza zergatik behar den, zubigintza behar da amildegia o lubakia, tartean lubakia da honean, zubiak dira lubakiak gainditzeko. Eta euskararen gizarte erakunde eta herri erakundeen artean egon den eta oraindik ere erabat betegabe daukagun lubakiak nik hemen kokatzen dute. Txibertan, 2017an. Irudia recuperatu nuen parrez aritu nintzen, beste memorian ezabatuta genuzkan alderdi karlista eta alako batzuk agertzen dilako, baina bueno, Txiberta labur esateko gazteen entzat, Txiberta izan zen alegin bat, diktadura frankismotik irteran transizioa zetorrela Espainian eta erakunde batzuk sortuko zirela eta aukera batzuk sortuko zirela, eta horren aurrean nola erantzun Euskal Herritik. Alegin batean zan, Telesforo Montzone bideratu zen, erdi-erdian daukazu hori irudian. Ia erantzun bateratu bat eman zitzeken, zetorren erronka horri. Egoera hortan, edo alde batera edo bestera, baina batera erantzun. Etzen posible izan, eta orduan sortu zen bi jarrera nagusi. Orduan nagusi ziren bi alderdiak, naiz eta hemen asko ikusten dira, baina ordurako bi jarrera historiko zirenak eta gaur egun ere badirenak Euskal Herrian. Batek aukeratu zuen erakunde berrien aukera hori erabat baliatzea, eta hor esan dezan erakunde publikoen aldeko apustu entzuen,
Eta beste joderak, esan zuen, ez naiz fio, erakunde horietaz, beraz, gizarte dinamikan, gizarte movimentuan geldituko naiz. Claro, zer gertatzen da, 40 urte geroago, endala hilabete batzuk Durangora, mainguru batera ditu gintuen plateruenak, eta galdera zan, ia elkarlanik behar dan, onolako elkarlana behar dan, eta euskalgintzaren artean, da, bakoitzak, bando bakoitza edo lubakearen alde bakoitza zeukania bere izen propioa, erakundeak dira, erakunde publikoak, eta euskalgintza da, bakarrik lubakearen beste aldekoa. Oraindik ere, kontzeptualizazioa berak bastante adirazten du. Bueno, zorionez, txiberta gainditzen hasi gara, baina ez da gaizki, ez da txarra, gogoratzean nundi gatozen. Gipuzkoa Aldundian, lankidetzan alegin berezi bat iten ari gara. Hain zuzen ere, nik 2015ko uztailean kargu hartzeko jaso nuenean, hain zuzen ere, hortarako enkargua jaso nuen, zubigintzarako enkargua. Garbi esan zidaten, nahi dugu gizartean, sektorean dagoen norbait, gurekin kolaboratzeko presto egongo dena, nahi dugu zubigintzarekin, nahi dugu hori iteganea irekitasunez eta ambizioz. Enkargu hori jaso nuen. Eta 2015an bertan, tokatu iztean, laizter, plan estrategikoa zuzendaritzako, 4 urteko plan estrategikoa berria egitea, eta horria hasi ginen, gizarte erakundeekin partaidetza lantzen, aparte, nire lehenengo 6 hilabetetan, nire despatxutik nolabaiteko maratoi bat egin duen, gizarte hurbiletik ezautzen dituen, gizarte erakunde guztiekin, gizarte eragile guztiekin, ikuspegia partekatzeko eta aukerak identifikatzeko. Horren ondorioz, iritsi ginen 2016-ra, 2016an nik ez nuen aurrekontuan inungo aldaketarik egin. Pentsa, gobernu kolore aldaketa egondako gobernu bat zela, nik heredatu nuen aurrekontu bat, Bilduko gobernuak egindakoa, Zigor Etxeburuak burututakoa, eta adostu nuen gizarte eragileekin, ez ditzela modu arbitrarioan edo nire irizpideen arabera aldaketa egiten hasiko. Ez ditula aldaketak egingo, aldaketa elkarren artean, identifikatzen genituen arte, aldaketen norabideak. Eta beraz, 2016 hasi ginen aldaketari gabe, eta hausnarketa partekaturako gonbidapena egin gizarte eragilei, eta proposatu denean, Aldundiko zuzendaritza partaidetza, herritaren partaidetza zuzendaritza gidatuta metodologiko gitabar, proposatu den partaidetza prozesu bat, galdera, nire ustez oso argi bat egin, zer egin behar dugu diferente, eraginkorrago izateko. Ziklo amaiera, apaltze, inpas, bide gurutze, mendik aurrera zer, horretanak adirazten du, halako puntu kritiko baten ote dagoen euskararen biziberritze prozesua. Pentsatu dezagun, zer egin behar dugun diferente, gauza igualak egitetik, emaitza asko zero hobeak etorriko ez direlako, zer egin behar dugun diferente, eraginkorrago izateko. Horrekin abiatu ginen, partaidetza prozesuan. Partaidetza prozesu hori emunek dinamizatu zuen eta jarretzen du dinamizatzen, eta nirten ziren palankak, ordurako ari ginen palanka zitz egiten, eta palanka betan kuadro hau, laburpen hau entziguten, eta hemen konturatzen mazarete oso hitz interesgarriak daude. Elkarlana, teknologia, lidergoa, berrikuntza, hiriak, minimoak adostu, efizientzia. Egustet, lehenen urratxetatik nabaritu zala prozesuat, eta Deniz Elortzamen dau, teknikoki gidatu zen ere bai, prozesua gidatu zen, eta lehenengo momentutik usten zen, bazegoela berrikuntzarako gogoa, kontzeptuetan ere bai, jarreretan ere bai. Eta oso adirazgarri izan zen dira, palankak identifikatzerakoan, nun jartzen ziren azpimarra gutxienez. Hortatik, palanka batzuk atera ziren, baina atera ziren, palankak oraindik ere, lausoak eta hain zuzen ere, sakontzea eskatzen dutenak eta sakontzen jarraituko dugu. Orain gara bigarren faseari ekiteko puntuan, baina sortu zen, putzu berri ditu denun egitasmo bat. Hemen potzu, urpotzuak Kanadako lakuak dira, baina putzu berriren ideia irten zen, irekitasunarena mugitu beharra, irten beharra gure esparru
geto deitze igual gehiagi da, baina, bueno, euskalgintza eta euskararen aldeko mugitzen garen esparrutan, badauzkagu gure zuzendaritza, gure kanalak, gure egitura, eta hor mugitzen gara beti, eta hortik oso gutxitan irtetzen gara, baina, gure eragina periferiko egia da askotan. Eta garrantzitsua da, periferiatik erdigunerako bidai hortan, ambizioa rekuperatzea. Eta planteatu genuena zen, putzu berri egitasma, nundi datorren izena, Afrikan lehortea denean, euri gutxi tendulako, urputzuak lehortzen da, eta animaliak, gelditzen da, nur horren bila mugitzen dira. Eta azkenean bukatzen dutean da, ur gutxiko putzu baten, eta momentu baten larritasunez, jirafak egarria gentzeko lepoa makurtzen duenean, krokodila lepora saltu egiten dio, eta euskalgintzan ere, halako kanibalismo kasu batzuk ere, uste, hasi ziela, krisiaren momenturiko horrenean, iritsi ginela halako puntu batera. Zein da soluzioa? Putzu berrien bilertetzea. Egoera hortatik irtetzeko putzu berrien bilertetzea. Eta pentsatzea nola ze estrategia kolaboratibo, kooperatibo garatu behar duen, putzu berrien bila iristeko, banaka igual ez gara iritsiko, elkarrekin probabilitate gehiago daukagu beste batzutara iristeko. Guazen putzu berrien bila. Hau, metaforatik irten da eta errealitatera itzulita zer da. Nere zuzendaritzak dauka 6 milioi, aurten 6 milioi pasautxoko aurrekontu bat. Hortik soldata milioi baken nota, 5 milioi dauzkagu urtero. Eta aldundiak orotara gastatzen ditu 850. Bueno, egon gaitezke nere zuzendaritzako 5 milioi mueltan, hola eta bestela, eta hori egin beharreko lan bada, eta nun jarri dirutxak, eta marginalidadean mugitzen. Hau da, 800 milioi horiek zertan gastatzen diran da kontua. Eta hor, euskeratik ze erantzun eman daiteken. Putzu berriak handaude. Eta putzu berri horietara iristea zen planteatu duen erronka egitasmoarekin. Nola gauzatu da hau? Nahi genuen aldundiaren aurrekontuetan muturra sartzeko aukera izatea, eta eskubide izatea. Eta eskubide hori izan zezan, bada Gipuzkoako Foraldundiak badu HPS Euskaren aholku batzordea duen bezala, edo Bizkaiko diputazioak ere baduen bezala, Gipuzkoako Foraldundia du, Euskararen foroa ditzen den foro bat, diputatu nagusiak, 30 pertsona izendatzen ditu, aldundiari lagundu dezaioten, foro horrek dauka izaera juridikoa zean barruan. Ez da pertsona juridikoa, baina badu bere toki bat aldundiaren araudian. Putzu berri lantaldeari Euskaren foroak aurrikusten ditu bere lantalde batzuk sortzea, azpitalde batzuk izan dezagun lanketa konkretutarako, orduan, hain dezagun Euskararen foroak hautatu ditzala, eta hautaketa prozesu, hauteskunde prozesu bat egin duen, bozka eman zen, eta Euskararen foroak bere kideen artean 6 pertsona aukeratu zituen putzu berri lantaldeko kide izateko. Orduan, Euskararen foroaren lantalde bat izanek, putzu berri da aldundiarentzat bere araudian bermea daukan talde bat. Eta beraz, eskubidea daukana informazioa eskatzeko. Implikatu ginen laguntzaile bezala, gure zuzendaritzako teknikariak eta neroni, eta baita ere idazkaritza teknikoa. Idazkaritza teknikoa izaten da, erakundeetan, azkenean gauzak gauzatzen dituen gunea, ezta? Eta hauek horre egotea oso garrantzitsua zen, hain zuzen ere, lan tekniko asko inbertzelako, aurrekontun gainean, eta bar. Dinamizazioa, hausnarketa prozesuara emunek egin zuenez, emunekin adostu genuen, baita ere putzu berriren dinamizazioa bera egitea, eta kokatu genuen ekimen hau ardatzean. Bilera bat egin genuen, estrategia kudeak eta zuzendariak eta ni neronek, hautatutako, lau zuzendaritza hautatu zituen lantaldeak, eman genion zentraltasuna. Hau da, diputatu nagusiaren izenean, esan genien bizita jasoko zuten zuzendariei,
Hau zela Aldundiaren proiektu estrategiko bat. Ez zala euskera zuzendaritzarena, baizik eta kokatzen zala, gero aipatuko dut, Aldundiaren gobernantza estilo berrian. Eta gobernantza elkarlanekoa landu nahi da, eta gobernantza horren barruan, hau zala esperimentu aurreratu bat, beraz, ez zela euskera kontu bat, zala Aldundiaren ardatzeko kontu bat. Eta horrekin, lantaldeak izan du sarbide argia indartsua eta egokia Aldundiaren barruan. Zein planteamentua? Lehenengo, 800 milioiko poltsa handi hortan, lehenengo eskaner bat pasatu eta lehenengo lanketa izan zen, ia nun daitezen euskeratik zerbait erantzun bat emateko nun daitezken aukerak. Lehenengo eskaner baten, 4 zuzendaritza identifikatu ziren, eta planteamenta zen orduan, 4 zuzendaritza horiek bisitatzea. Baina 4 zuzendaritza bisitatzerako zuzendaritza bakoitzaren aurrekontua ondo aztertu, ze deialdi egiten dituen, ze kontratu egiten dituen, zertan gastatzen duen daukan diru hori, eta hortikia, lehenengo hurbilketa bat, ze galdera planteatuko digun, ze aukera eduki dezakegun guk irizpide bat eztabaidatzeko, edo kontraproposamen bat egiteko, edo dena delakoa. Aurrekontua aztertu, zuzendaritza bisitatu, horietan aurrekontua aztertu, zuzendariarekin, irizpidea trukatu, solaskidetza eraiki, hau da, konfiantza giro bat sortu, batzutan emaitzak torri etezke azkar, beste batzutan, solaskidetza sendo bat eraiki. Eta lankidetza publiko sozialari oinarri bat jarri. Zergatik da posible hau eta nola defendatu daiteke, azken finean, zenbaitek, eman dezagun euskeratik kanpoko beste eragile batek esaten dola, eta hori zer da, hori preferentzia nabarmen ematea da zure lagunei, zer dala eta egin daiteke hori, zeren arabera. Erantzuna uste oso simplea dela. Euskararen biziberritzea denon ardura da. Erakunde publikoena, gizarte eragileena eta hiztunona. Erakunde publikoa akordako den konpromiso hortarako, konplizeak, bide lagunak, konplizitateak behar ditu gizartean, hain zuzen ere, konplizitate hortatik, konplizitate horri esker lortu dezakegulako, askoz ere eraginkorrago izatea. Orduan, baldima daude, kasu honetan gertatzen bezala, eta Euskal Herrian zorionez oraindik ere, munduan oro har baino, ugariago den gizarte ekimena dagoela, eta gizarte ekimen horre baldima dauka, gurekin helburu sozial partekatua, hau da, Euskararen biziberritzea balima da partekatzen dugun helburua, logikoa da elkar lanean jardutea. Eta ez, maila berean, helburu soilik merkantilak edo soilik komertziala dituzten beste eragile batzukin. Alde hortatik, iruditzen zait, erabat defendatzen dela, nola baiteko lobby lan hau, baina lobby lan adostutako. Lankidetza publiko sozialare oinarri bat jarriz. Eta, lan horren ondorioz, kontua da, identifikatzea euskeratik, ze kasutan eman daitezken erantzun bereziak, lehiakorrak, besteekin lehiatzeko moduko, irabazteko moduko erantzunak. Herrik, oraintxe bukatu ditu lanak eta gaur arratsaldeko euskararen foroan egingo du bere deskargua. Lantaldekoak egingo dute, hain zuzen ere, hautatu zituen foroan emango dute gai honen berri. 2017an lankidetza prozesu honek oroa egingo duna da, alde batetik, partaidetza prozesuaren bigarren fase bat egingo dugu, otsailetik uda bitartean, hor jarraituko dugu palankak identifikatzen, iez indako lanaren segida, ia zehazten dugun, ia sakontzen dugun, eta iristen garen gai konkretuagotara. Putzu Herrik, gaur aurkeztuko dituen aukera horietan, horiek lantzeko zaikusiko dugu, identifikatu bada, funtzio publikoak prestakuntzan baditula premia batzuk, eta gurean UEU eta beste eragile batzuk prest balima daude, erantzun bereziak emateko, landuko ditugu baita ere, erantzun berezi horiek. Egingo dugu baita ere, nire zuzendaritzaren aurrekontua ebalua,
putzu berri handien bila juteak ez du esan nahi, putzu txikiari muzinen behar dionek, hau da, nik eramango ditut, dirulaguntza izendunak eta bai deialdiak, eta nahi dut jakin iritzi horiei buruzko ebaluazioa. Esan dizadatela, ez, lehenago beharko litzateke hau beste ura baino, edo gehiago da, urgentzia gehiago dauka esparrontan jarduteak, edo nolabait lagundu dizadala eztabaidarrak, gero erabakiak nik hartu beharko ditut, ez zuen ere nire dalako. Baina, nahi nuke nire errekontua ebaluatu eta hori ere aurtengo prozesuan ditea. Kontzertazioa, aipatuko dizuet pixka bat uste sartu nula, ez, handik ez. Bueno, kontzertazioaz, bai, gero aipatuko dut, ez nintzen goratzen, bazeo nortzotezen. Kontzertazioaz azterketa ingo du baita ere aurten, eta putzu berri bi gauzatuko dugu, hau da. Putzu berri nindugun lan horrek segida izan dezake perfectamente, eta aurten udazkenean berriz lantalde horre berak edo lantalde aldatzen bali bada ere, modu berean beste zuzendaritza batzuk aztertu, bisitatu, solaskidetzan jardun, irizpideak trukatu, eta hortik identifikatu, ja beste zuzendaritzaetan ere aukera egin daitezken. Hori izango litzateke 2017ko lana, baina 2018an jarraitzeko borondatearekin. Hau da, ni printzipioza planteatu dut legaldi osorako. Eta iruditzen zen legaldi osoan dinamika hau mantendu ezkero, emaitzak hasiko direla. Emaitzak hasiko direla. Emaitza, eta nun iskribitzen dan, ze kontestutan iskribitzen dan, lehen aipatu dut. Hau oso adibide kurioso eritu zaidan, ditzela, gobernantza elkarlanekoa, hau da kontzeptu bat, baina oso indartsua agertzen ari dana. Sartu nuen Googleen euskeraz gobernantza elkarlanekoa irudi baten bila, eta eman zian oso osorik Gipuzkoako Aldundiak UEUn emandako ikastaro baten eman zian irudi guztiak, hori euskeraz erraza zan, gobernantza elkarlanekoa, oso jende gutxi erabili duendik. Baina horrengo aproben zen, eta gaztelaniaz zer. Orduan, Googleen sartu gobernantza kolaboratiba, eta ertzen zen, lehenengo pantailan ertzen zen dago. Eta nik hemen identifikatzen ditut, Xaber Barandiaran, erdian, Markel Olando aldamenean, beste argazki baten biak daude berago, bigarren hilaran, beste argazki baten da Xaber Barandiaran Mikel Diezekin, berago da Xeba Zurutuza estrategiak kudeaketako zuzendaria. Hau da, hispanofonia oso hartuta, 500 milioiko komunitate bat hartuta, Gipuzkoako Aldundiak kasuntan, puntan da gai oso moderno bati dagokionez, gobernantza kolaboratiba. Bueno, oso punta malima gabiltza gobernantza kolaboratiba gutxinez kontzeptua erabiltzen, baina aldi berean ari baren magarra esperimentatzen kasu konkretu bat, gobernantza elkarlanekoaren adibide konkretu bat ari baren magarra jorratzen, horrek esan nahi du, ondo ari garela, ondo kokatu daitezkela, ondo kokatu dezakegula gaia, eta oso babes kontzeptual eta teoriko importante eduki dezakegula euskerari asko komendizaiolako berrikuntzarekin eta joera berriekin lotzea. Eta bukatzeko aipamentxo bat, zehar uste dut, efectivamente, hau abiatu besteik ez da, baina izango litzateke urrats bat aurrerago jutea sektore konkretu baten. Kontzertazioaren ideia da, gure lan dinamika horrek nola eduki dezaken asientu juridiko eta nola irabazi dezaken berme juridikoa eta egonkortasuna. Diru laguntzan sistemak beti egonda Europatik edo Madridetik susmopean. Lehen esan dut, gizarte ekimen gehiago daukagu zorionez, beste lurralde gehien da baino, eta beste horiei susmagarri kentzaile, zergatik diru publika ematen zaion, pribatua den ekimen bati nola ematen zaion da zergatik ematen zaion. Orduan, hemen, badago ideia bat, hezkuntzatik datorren hezkuntzan adibide hartuta, hezkuntzan badago sektore publiko bat, sektore pribatu bat, eta sektore kontzertatu bat, sektore kontzertazioa zesan nahi du kasu hortan, adosten dela, kurrikulum bat, edo definitzen dela, finkatzen dela, gizarte ekimeneko ikastolen kasuan, zer bat,
funtzio soziala eta funtzio sozial hori dagokion kurrikuluma definitzen da, zuk zer egiten duzu gizartearen mesederako egiten duzu kurrikulum hau irakatsi. Gero dauzkatzu zure askatasun esparruak, baina hemen hau da tasatuta, parametrizatuta. Horra, adosten balima da, zure funtzio soziala zertan datzan, zilegi da, urtero zuri diru publikotik ematea horri dagokion ordaina. Eta ez duzu aldiro deialdi eskakizut beste ez dakiz eriten sekulako denbora galtzen orain arteko praktikatan. Hemen kezka hau aspalditi dator, HPS-ek entzun, edabideen kasuan entzun urtean ditzeko deialdiak pixka lana ebitatze aldera, baina berme juridikotan eta egonkortasun finantzietan irabazteko, bota genuen kontzertazioaren ideia hau, konkretuki ekimenek nolabait erronkari heldu zion, eta abiatu dugu, jonan astean bi aste, abiatu dugu ikerketa gune bat EHU-rekin, EHU-ko ikertegi juridikarekin, Iñaki Lasagabastarrek gidatzen den ikertegiarekin ekimen eta diputazioaren artean, ikuste ezagun zer izan daiteke kontzertazioa zeukera ematen ditun, eta horrek zenbaitera nioen dezaken, oraindik ere, nolaiteko, perspektiban jarri egiten ari garen zubigintza lan hori. Hori izan gutxu gara, nik esateko neukena. Eskerrik asko, Mikel. Eta atsedenerako tartea hartuko dugu laizter, baina ez aurretik galderetako tartea zabaldu barik. Kafean ere izango da tartea, baina orain baten batek ziozer galdetu gura badu. Oskar. Bai, kuriosidadea da. Zeintzu zuzendaritzaren aurrekontuak aztertzearen etxi dituzue? Ia gogoratzen ditu da, bestela Elena lagundu ez, Elena Putzugerri taldeko kide da, hautaketa prozesuan, Topaguneko presidentea 6 hautatutako bat izan zen. Izan dira, bat izan da funtzio publikoa, berezik interesatu da trebakuntza, prestakuntzari buruz. Beste bat izan zen gizarte politikak, eta gizarte politikatan programa berezi bat migratzaileen inklusio eta barretan da hor hizkuntzak jokatu dezaken, euskerak jokatu dezaken rola. Eta beste biak izan dira sustapen ekonomikoak. Sustapen ekonomiko zuzendaritza bat eta berrikuntza ekonomikoa edo bestea. Laurak bizitatu dira, laurekin hitz egin da, eta bain da, gaur nolait Euskararen Foruan plazaratu dituzte hor identifikatutako aukerak, eta horren gainean ikusiko da ia ze jarraipen daukat. Bueno, egunon, nik uste dut galdera bat badaukagula egiteko geure buruari, eta baina aipatu zu Txibertatik gatozela, nori onartzen diogu gu gaur egun Euskararen biziberritzeraren aitzindaritza, lidergoa, itaurren, itailen egiteko lan hori. Norena da, esaterako, aipatu zu Gipuzkoako kasua. Gipuzkoan, zure ustez, lidergotza hori Gipuzkoako Foru Aldundiari dagokio? Egin dugu hori, gobernantza kolaboratiboa, ez dut ezagutzen terminoz, ondo, baina guk esaterako kulturgintzan, badaramatzagu urte pila bat, esaten kulturgintzaren ekosistema osoa hartu behar dela aintzat, eta erakunde publikoak, herritar erakundea diren heinean, hor ere uste terminologian egin behar dugula berrikuntza bat, dira beste eragile bat. Eta oraindik ez dugu eztabaidatu, ez dugu adostu nork eduki behar duen gidaritza hori. Gero, gobernantza kolaboratiboa zer da? Herri erakundeak edo euskalgintza esaten diogu horri, ez? Uste dut euskalgintza erakunde publikoak ere badirela, baina orain arte euskalgintza deitzen diogun horrek, kasu honetan Euskara Elkartek,
zenbateko erabakitzeko ahalmena dute. Zenbat erabakitzeko eskumena dute. Beraien boterea, irizmena norainokoa da. Iruditzen zait gaur esaterako Kikek eta Ikerrek egin duten Euskara Elkarten erronken zerrendatze horretan, hori egin duten bezala, alderdi politikoek, esenez erakunde publikoek, alderdi politikoek ere egin beharko lukete. Antzeko zeo zer. Bueno, hori bat. Eta gero, zubigintzaz, esan nahi dut, zubigintza, uste dut, gu eskarela iristen gaur egun erdaldunen gana iristen diren alderdi politikoak esaterako guk erabiltzen dugunaren kontrako mezu erabiltzen dutelako. Orduan, iruditzen zait, sekulako sama jartzen diogula eta lana jartzen diogula gure buruari, euskara erakargarri egin behar dugu, erdalduna dena zubigintzan aritu behar dugu guk, esaterako erakunde publikoetan gurekin lanean ari diren alderdi politikoetako buruek justu kontrako mezu zabaltzen dutenean. Galdera asko dira, baina esan dut. Ikusten dut, euskaltzaleak ikusten ditut, edo ikusten dut ari garela etengabe gu horrelako desioak egiten elkarteetatik, herri erakundeetatik, baina alderdi politikoetakoak ez direla horretan ari. Eta iruditzen zait, beraiek uste dutela lidertza eurena dela. Eta nik hori zalantzan daukat. Zalantzan handia daukat. Bueno, ja, esan dago guztiatik gauza batzu bentsat erantzuten dian. Gidaritza, lidergoa, herri erakunde gara mamaruten gizarte erakunde, nik uste ez dala, ni bentsat ez du termino horietan planteatzen. Iruditzen zait, lortu behar dena da funtzio, definizio garbi bat, adostutakoa, eta bakoitza bere funtzioa ditu. Legeak egin, herri erakunde egin marrituzte. Edo baliabideak kudeatu, baliabideen erabakiak formalki hartu, hori erakunde publiko egin marrute, derrigorrez. Baina, funtzio banaketa logiko baten, endaiteketa da, adibidez gu iritzen ari garena. Zu publikatuko duzu deialdia, baina deialdi horren irizpideak adostu balima ditugu, deialdi hori nola daiteko bi hona da, funtzioa izan daiteke adostea eta gero formalidadea emango dio erakunde publikoak zeak eskatzen duenaren aritik. Orduan, nik ez dut lidergo edo gidaritza edo zeinen gainetik, ardurak, bakoitza dauzka ardura formala dauzkanak, baina iruditzen zait lankidetza esparru handi bat daula, baldin eta funtzioak ondo identifikatzen baldin badira eta funtzioak adosten badira. Gobernantza kolaboratiboa bada termino bat administrazioi daukiena. Gobernantza lotzen da gobernuarekin, eta gobernuei dagokie. Horrek ez du esan nahi, gobernantza kolaboratiboa danik gizartearen antolamendurako zer. Bada aukera bat guretzat, hain zuzen ere interesatzen zaigun aukera bat asko, hain zuzen ere erakunde publikoak animatzeko lankidetzara, zubigintzara eta kolaborazio estu batera. Gobernantzari buruz eta parte hartzeari buruz badaude bi eredu, nik uste diferente xamarrak. Batzutan egin izan du da eta hori ez da kolorearen arabera baita ere, ze koloreko gobernuak egin izan dute. Aurrekontutik zati bat bereiztu, eta zati hori jarri hainbat proiektutan, eta jendeari bozketa bidez eman aukera zuk erabakiko duzu, gai proiektu hau edo bestea egiten den. Baina izaten da beti, zati txiki bat, porcentaje txiki bat zerena, aurrekontuarena. Eta erabakimena da, parke honetan modu batera edo bestera ingo dan, edo halako lehentasuna emango zaio noni edo besteari. Nik gehiago balore handiago ematen, etorkizunari begira, balio handiago ematen diot, beste mota handiago da. Aztertu dezagun administrazio lanaren tripak, eta horren gainean eztabaidatu dezagun hor solaskidetza potente bat,
Eta gero, emaitzen arabera, gero ia, etorri dira, horrek kutsatu dezala aldan gehiena, aurrekontu totala. Orduan, nik hortik zatuko nuke. Beste, bueno, uste tokatzen zaila azken gai bat, bestela ja, zue tokatzen zazue gehiago, aipatu ditu beste gauza batzuk, baina akordio politikoa edo alderdien arteko harremanak. Uste hor badagoela baita ere, lan bat beharra, eta hori, bueno, ez da, bada beste zubi bat beharrekoa, alderdi gehiago inkorporatzeko, momentu honetan oraindik ere euskaltzaletasuna eta abertzaletasun politikoa lotu egi daude, identifikatu egi daude, eta euskaltzaletasunak irabazi behar ditu beste esparru batzuk, seguru asko diskursoak eta jarreretan eragin beharreko diskurso ematen dituzten aukerak horti dijoaz, diskurso batzutan aurkitzea aurkitu dezatela erosotasun hobea, orain arte inposizioarena, eta nik garbi esan duzu, eta nahi bat duzu, Gipuzkoara etorri eta alderdi sozialistak erabili zuen kanpainan inposizioaren diskursoa, izan ditu bere historiako zeharik txarrenak, emaitzari txarrenak, bueno, ni egiten ari naizena, belarrira, eta esan dezakegu nabait, gutxi gaudelako, esan belarrira, esan, bueno, lotu bi gauzak. Zure emaitzari txarrenak izan dituzu, diskurso batekin jarrera bat azaldu duzu. Orduan, artxibatu zazu ja behingoz diskurso zar hori, zer oso diskurso zarkitua da, eta bazen, hizkuntza berdintasunaren gaiak alderdi progresista bati, bere burua eraldatzailetza daukan alderdi bati ematen dizken aukeretaz ikustea. Berdintasuna izan da beti alderdi sozialisten plantamentua. Eta neurri berdintzaletasuna izan da alderdi, guazen hortik abiatuta, guazen topatzera zuretzat erosoago izan da diskursa. Ulermenarena, ulermen universala, hori badago, badaude zona batzuk, orduan, lan hori, nik uste hori ere badoala ziklo aldaketa, paradigma aldaketa eta diskurso aldaketan plantamentuarekin. Gero esan ditunak gizartea eta euskaltzalea okartzen duen zamagirik eta horri handi ez da esatu ez gehiago zeukan zer ikusia zuekin. Maiteke... Beste galderarik bada orain tarte labur bat, eta bestela atxeen aldia uste baino laburragoa izango da, baina egingo dugu, izango da eztabaidarako tarte, bai, beste galdera bat. Bai, nik berbaingo dut, neure roletik edo neuke profesionalki garatzen dudan lekutik, ezta? Ni udal bateko euskara teknikarianaz, eta, bueno, arreta hundiz entzun dut, Mikel, zuk esan dozu zen berbak, pare bat kontzeptu oso interesgarri mahai gainean jarri dozu zelako, ezta? Zentralitatea eta zeharkakotasuna. Uste dut horretan teknikari modura batzuk horretan saiatzen garela, baina, bueno, ez dakit ze emaitza lortzen dugun. Gustatuko litzaidake jakitea, ia zuek Gipuzkoako Foru Aldundian kontatu duzun eta garatzen ari zaren esperientzia hori udaletara zabaltzen ari zareten, eta bueno, alkarlanaz bebai asko entzuten ari gara gaur goizean, eta beste Foru Aldundi batzuekin alkarlan horren ideia daukazuen, ideia hauek partekatzen dituzuen, ze aukera ikusten dituzun eredu honetan beste toki batzuetan be zerbait aurreratzeko. Eskerrik asko. Gure joera hori trasladatzeko, udalekin programa bat daukagu, justu hautetxeetara eta zabaldu guna, teknikaren itxegen duen, baina, hor badaukagu ikerketa bat klusterarekin abiatu eta tokiko aktibazioari buruz, niretzat klabea da, erakunde, goragoko erakunde egin dezakeguna, aurretik tokiko aktibazioa espalima dago nolanduta parakaidismoa ere bada, parakaidista izateko arriskoa badauka. Tokiko aktibazioa
udal eta beste zenbaiten tokiko dinamikak sustatzeko, ia metodologia berezi bat egon daiteken, hori klusterraken ikertzen ari gara. Eta ia sartu da esperimentazio fasean, aurten bi esperimentu ingo dira Arrasateko udalean eta Tolosaldean. Baina Arrasateko udalean abidez tokatu zego, momentu bat oso berezia, 30 urtez euskara teknikari izan dakoa jubilatu da, eta alkateak kuestionatu indu, nolait, gure musikak, o beste musika batzuk entzun da zegoelako, kuestionatu du, egin behar duen dadan, beste persona bat izendatu zerbitzu buru, beste 30 urterako, ala birplanteatu egin behar duen gaia. Eta neurri handian, ari da, bera hartzen, birformulazio horren ardura, eta seguruenik, ikusiko dugu, ze esperimentazio honetan sartu da, Arrasaten urtebetez egingo di proba batzuk, nola jokatu, nola uztartu eragile diferente landa, baina aldi berean nola antolatu udaleko euskara zerbitzua, bere hortan antolatu behar balima da, edo, eta garbi samar dauna da, alkatearen ardura izango dela gehiago orain arte baino. Ondorioz, nire zuzendaritza kabinetean kokatuta da, diputatu nagusiaren kabinetean kokatuta da. Hori, Bildun gobernuak entzun aurreko legaldian, eta EAJ-PSren gobernuak mantendu du bere hortan. Hortik, eragina askotzere handia bada. Hori bizta-biztakoa da. Hori udaletara eramango balitz, eta alkateek guk esaten diegu. Udalekinen, hautetxien lehenengo bileran, diputatu nagusiak zeuden alkate garbi esan ziren. Aldundiko hizkuntza arduraduna ni naiz. Mikel da laguntzailea. Bueno, hori trasladatuko balitz alkateetara oso garrantzitsua litzateke. Hori zan lehenengo partea. Juntzaite... Erakunde artean, hori ointxe miren zurtituen da, baina lehenengo bileran izan dugun, lehenengo bilera zean Jaurlaritza, HPS eta Aldundiaren arteko bilera formala, diputatu nagusia eta kultura eta hizkuntza politika sailburu zen, asko insistitu ziguten akobaren garrantziaz, eta akoba sustatzeko garrantziaz, akobak azken hilabetetan oso ibilbide hona indu, eta inkluso kultura esparruan ere, sailburuak esan zuen kultura esparruan ere, akoba moduko zerbait antolatzeko premia ikusten dutela, nik uste garbi adierazu zuten koordinazioa maksimoa izateko borondatea, eta gu alde hortatik oso pozik dinamika biekin. Ardura ez paizue, hemendik aurreako galderak kafe baten bueltan bai. Tarte bat hartuko dugu eta 12 gutxiago bueltan hemen.